Jo, Iwan naiz, Erraneko monitorea, eta garkoan egingo dugu beroketa txiki bat, hai? Materiali gabe, gorputa gara kolokatzen, hanka pixka flexionatuta, bizkarra zuzen, bularra horrela sorbalakatzea, bai? Aziko gara goitikan, eta pixkaneka, poliki-poliki beraka, bukatuko dugu oinekin. Orduan aziko gara buruekin, lepoarekin. Biribila, bostaldiz, bai? Adiz aziko gara, eskubialdera. Bat, bi, poliki-poliki mugitu, iru, lau, eta bost. Besta dela berdina, bat, bi, zu kontatu, poliki mugitu ez mainatzeko, bale? Zentxazerik, manio zentxazerik ez egiteko. Eta azkeneko, ba? Bale? Urrengo sorbalekin, bia batera, aurrera gaziko, bera? Bai? Aurrera gara batean, azten gara atzeraka, gora gara batean, eta gero, bukatzen dugu jaizten aurretik, bai? Bat, bi, iru, lau, eta bost. Kontrarren horra bidean, bat, bi. Bale, jona saitzen, eskuak, bale, horremaletan, jarriko ditugu eskuak, besoak urutzen moduan, eta jongo gora irikitzen, eta iste, isterakoan gurutzatzen, bai? Hora hasten gara, bat, bi, iru, lau, eta bost. Bale? Mantendu eskuak bularren parean, eta horren olean abiz ezkerrakin goraka eta eskubiarekin beraka, bai? Hasi ez zutenean, bat, bi, iru, lau, eta bost. Bale, jugula zaitzen eskuak, askatu barro zute, askatu da zai. Bale, berri jarriko ditugu eskuak, gozoak, gurutze moduan, eta jungo gara ukondoekin eta eskumuturrekin biribila egiten, bai? Ziko gara adibidez, bia batera, bi aldiak batera. Barruraka, bat, bi, iru, lau, eta bost. Beste nera, judo kontatu, hau ez duzen arrimoan, bale, eskatu gozai, hasiko gara bizkarrakin, orduan bizkarrakin, bizkarra eta agarria, bai, kungo gara biratzen alde batera. Orduan, jarriko ditugu bai ez berriro besoak, gurutze moduan, eta hasiko gara ezkerralea biratzen, bai, buruaren pixka mugitzen, bat, horatu, etxean mugitu. Hau. Hau bost. Bale, poliki-poliki erdiraka itzuli. Etxizkua, erasaitu. Jarretzen du bizkarrakin. Kasu honetan, jungo gara, okertzen alde batera. Esku bat, urbiltzen alde bereko belaunera, bale? Juten gara txandakatzen. Aiz hazen gara ezkerralera. Antorran zela zai, arrasa botatzen okertu bizkarra, urbil eskua belaunera, eta arrasa hartzen, itzule azerako aurrera. Beste aldera berdina. Haka, mantendu flexionatuta pixka bat, eta bost. Bara, mantendu bizkarra zuzen, eta horrengo alitan, jungo gara, burua makurtzen bizkarra biribiltzen eta eskuak biak urubiltzen oin batera. Gero, jungo gara altzatzen pixkanaka, eta beste aldera berdina, txandakatzen, bai? Eseko gara ezkerrara, bai? Torra zelazai eta botatzean, ez den gara urubiltzen, eta ja batxatzen. Urubiltzen urrundu, hanka pixka flexionatuta mantendu, eskuekin erresago ikutu alizateko oinak edo pixka gehiago gerturatzeko. Eta ikur de kanporaka, urbiltzakoan, beste gabiltzen ikua. Bale. Koinak gerriak parean gutxu gara bera berriro. Gerriakin, bai, jungo gara, biribilak egiten. Haiz, eskubiadera. Bat, bi, iru, lau, eta bost, bestaldera. Bat, bi, iru, lau, eta bost, bale? Azkatuzko alazai,
urrengo aldean, belarekin biribiak ere, bai, elkartu hankak, eta hasten gara bidez, ezkerralera, bat, bi, iru, lau, eta bost. Guai eskubialera, bat, birilandia eginez. Arretu kontatzen, azken guan, ere kasuan, bale, una, urruntzen piskatan kaba bestenek nade, guztien tarte txiki bat, urren altan, ingogu, oreka piskat, bai? Oreka mantentzeko zaitasuna bere makazute, ba, edo zen momentuetan apoiatu goina lurrean. Ariz mantentuko gu ezkerrekoak flexionatuta lurrean, eta ezkerrekoak joan gara jolazten, bai? Lehenengo, hanka flexionatzen aurretik, eta gero, luzatzen antzerak eraman da. Hale, lehenengo hain da, kasuretan adibidez, kostatzen azizu, oreka mantentzea, ba, hanka luzatuta gero, apoiatu oina lurrean, bai? Eta gero, jungun zineten, hanka flexionatzen, eta luzatzen. Hale, postalizein eta gero gutxi gara bera, oinari lasaitu, apoiatu lurrean, eta gauza bera bestalera. Lehenengo flexionatu eta gero luzatu. Fikatzen zate, paretako puntu baten, horrekan mantentzeko bestela, esan ditu da bezala, edo zen momentutan, apoiatu oina lurrean. Bale. Jarretzen dugu horrekarekin kasu honetan, berri oskubiko hanka flexionatuta, lurrean apoiatuta, oin hori, eta beste hanka flexionatuta horretik, bai, ungo gora. Pendulo bat zela, barruraka eta kanporaka, erabaten. Bostaliz. Iopa. Horeka, kasu honetan ere, horeka kostatzen bat zuzue mantentzea, ba, lehenengo eriki. Barga, lehenengo barruraka, gero eriki, eta ondoren apoiatu baina lurren, bai. Eriki ariketa gehien, hasieratikan gehiegi zabalu gabe, poi iskaraka, iskaraka, urrengo aldita, guztate, iskara gehiago zabaltzen. Bale, apoiatu baina lurrean, eta urrengo aldean, bukatuko dugu, urrengo aldean taloiekin, bukatuko dugu taloiek igotzen da jesten, bai? Arnaza botatzen altxa, oin puntak apoiatu lurrean, arnaza botatzen berriz lurrera, bai? Ari bat ikuiko bagenu, buruen gainean, goraka tiraka, bai, ez zela. Jarretzen dugu berdin, taloiek altxatzean, eskuak goraka nama gaitu biribil moduan, eta gero jesten hasten garenean eskuak, taloia bera. Ari batzutan, aurreraka, eta bastatzutan, atzeraka. Errepikatugu, zehliz. Biribil handiak eginez, eta azkenekua. Bale, jula zaitzen eskuak, apoiatzen dut taloia lurrean, eta honekin nahikoa, bai? Baina ziko zineten, lasai aski ariketekin, bai? Ondo izan, eta horrengora artea.